Udan aurkeztuko dudan hitzaldiaren izenburua Euskal Literatura testuinguru globalean Boise State Unibertsitatearen kasua izango da. Hitzaldiaren helburua, irakasleak, lektoreak, Euskal Literatura testuinguru globalean nola irakatsi ahalduntzeko tresnak eta baliabideak partekatzea izango da. Egingo duguna izango da klase edo silabus bat diseinatu. Eta horretarako 6 puntu hartuko ditugu kontuan. Testuingurua, denbora eta logistika, metodologia, balizko ebaluazioak, estrategiak, edukiak eta ordutegiak. Gainera, literaturak, muga nazionalak, denbora mugak, genero desberdintasunak eta baita oinarri historikoak gainditu ditzake. Literaturaren bitartez, hau da euskal literaturaren bitartez, gure ikasleek euskal historia, identitatea, tradizioak eta hizkuntza ikasteko aukera izango dute. Ez hori bakarrik, gure literaturaren bidez, euren literaturaren eta gure literaturaren arteko berdintasun eta desberdintasunak ere ikusi ahal izango dituzte. Eta gainera, euren identitate, kultura, hizkuntzarekiko analisi kritiko bat egiteko aukera ere emango die.